Acabó. Acabó. Injustiziak salatzen ditugu. Amigorak! Erduko legeak kondenatzen gaitu, esaten dutena bete eta ez protestatu. Arriba! Hey! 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 Bera gano batera! Hey! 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 Asko egun hostia! Garrasi egin ez tarri aurratu. Acabó! Acabó! Maitu behar dugu eskuin indarrekin regaitiko zen jokatzen dugu. Acabó! 2012ko apiriaren 5 justizia askatzen. Inigo Cabacas ez zaitugu azten. Politika diruzalak milioikaron apurtzen. Bitartean bankuak familiak kaleratzen. 21. mendeko pertsonak erasoak sufritzen. Eta guztia salatzen, zaten diago ez dugula gehiago jasaten. Ez dugula burua bakurtzen, eta ez dugula barkatzen hostia Bilbarrok! Bueno, Peña, bagoaz, placer bat izan da. Mi esker, guztia behi etortxagatik, joan konfidatxagatik, gustatu bazaizue, Twitterren bakizue, boskatu aldo zuela, retweet, birtxiokatu, kagu taldea, @kagu taldea. Hori, beste arte, mi esker, agur. Baitatu bezaguetik unerria Zatu bertan bizitako guztia askatu Banean dara bagundan Zatu eta borrokatu Borrokatu Mila esker baina, beste arte!